Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure otoitza. Eta zure semearen piztuerako jaiak ospatzen ditugun bezala, egizu santu guztiekin batean poztu daitezela, bera berriro etorriko denean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Paulo zeramatenek Atenasa eraman zuten. Eta gero, itzuli egin ziren, Silas eta Timoteo lehenbailen Pauloren gara etorri zitezela mezuarekin. Paulo, Areopago erdian zutik horrela mintzatu zen. Atenastarrok oso jainko zale ikusten zaituztet. Hortik zehar, nenbilela, zuen jainko iduriak ikusten, aldare bat arkitu dut hitz hauekin, jainko ez ezagunari. Ara bada, zuek ezagutu gabe gurtzen duzuen horren berri ematen atorkizue. Lurbira eta lurrean diren gauza guztiak egin dituen jangoikoaren berri ematera. Zer lurren jauna da bera, ez da eskuz egindako etxeetan bizi. Ez dute giza eskutik zaintzen ezeren beharrik ez baitu. Gauza guztiei bizia, arnasa eta gainerako guztia ematen dienak. Are gatera ditu, gizon batengandik lur osoan bizi diren gizaki guztiak. Noiz eta non bizi behar duten erabakiz. Guztiak bere bila ibil daitezela nahi du. Eta itxumustuka bederen arkitzen duten, naiz eta bera gutako bakoitzagandik urruti ez egon. Izan ere, harengan dugu bizitzea, ibiltzea eta izatea. Eta zuen olerkari batzuk esan duten bezala, haren jatorrikoa gera. Beraz, jangoikoaren jatorriko baldin bagera, ez dugu uste izan behar jangoikotasuna urre, zilar edo harriaren antzekoa denik. Gizonaren eskuz eta buruz landua alegia. Jangoikoak alde batera uzten ditu jakintza gabeko denbora haiek, baina orain gizaki guztiei eta leku guztietan bihotz berri daitezela egintzen die. Izan ere, gizadia auzi zuzenez epaitzeko eguna jarri du. Hortarako berak aukeratutako gizakiaren bidez eta gauza hori gizaki hau hilen artetik piztuz egiztatu du. Hildakoen piztuera entzun zutenean batzuek parri egin zioten, eta beste batzuk honela esan, hurrengo batean entzungo dizugu horretaz, eta Paulok aldegin zuen haien artetik. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak. Goretxazue jauna zerutik, goretxi gaindegitik. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak. Goretxazue haren engeru guztiok, goretxi haren gudari talde guztiok. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak. Jauna zuekin, espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aizan jauna.
aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, gauza asko dauzkat zuei esateko, baina orain ezin jaso dituzue. Egiaren espiritua datorrenean, ordea, berak zuzenduko zaituzte egia osoraino. Arek ez baitu bere buruz esango ezer, entzuna esango dizue eta etorkizuna adieraziko. Arek goretsiko nau neretik hartuko baitu eta zuei adieraziko dizue. Aitak duen guztia nerea da, harengatik esan dizuet. Neretik hartuko duela eta zuei adieraziko. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Gauza jakina da, San Paulo, evangelizatzaile handia izan duzela. Misionari handia esan genezake, askotan ala aipatu izan du da, kasi historia osoan zehar egon duden misionaririk handiena seguru asko. Bere gazte garaien, kristautasunaren etsai amorratua izan zen. Eta jagoikoaren indarra zenbaterainokoa den agertzen zaigu garbi Pauloren kasu horretan. Bihotza erabat aldatuz eta bere bizi osoa hortik aurrera dedikatu zuen Jesusen berri ona zabaltzera, bere odola isurtzeraino. Eta kasu gehienetan ez dakigu zer esaten zuen, badakigu zailtasun handiak eduki zituela. Aurrenekoz beti gerturatzen zen judutarrengana. Eta gehienetan behintzat agertzen zaigu nola gaizki hartzen zuten, behin baino gehiagotan ihes egin behar izan zuen, jipoitu izan zuten, modu txarrean, gartzelean sartu, eta gora bera asko jasan behar izan zituen Paulok Jesusen berri ona zabaltzeagatik. Eta judutaren artean oso, esan genezake, arrakasta txikia izan zuen arren, gentilen artean, hau da, judutarrak ez zirenen artean, paganoen artean, nahiz eta ez izan erabateko arrakasta, baino arrakasta handiagoa lortu zuen Paulok. Eta aurreneko kristau talde hoik, hein handi batean, paganoz edo gentilez osatuta egondu ziren. Mediterraneo inguru oso ibili zuen eta komunitate txikiak nola ere sortzen saiatu zen. Eta kasu gehienetan ez dakigu zer esaten ziren, nola mintzatzen zen haiei, baino gaurko lehenengo irakurgaian, gaurko apostoluen egin eta irakurgaian agertu zaigu Atenasen nola hitz egin zuen Paulok, hain zuzen ere Areopagoan. Garai hartan, esan genezake, Atenas zen kulturaren eta jakinduriaren hiriburua. Izan, tokirik importanteena, bertako filosofoak, bertako pentsalariak munduko sakonenak zirela esan genezake. Horregatik, Atenasea joatea eta hango jendeai Areopagoan, hau da, garai hartako jakintsuak eta hizlariak eta hitz egiten zuten tokia hitz egitea, etzen lan erresa. Horregatik, ikusten dugu, Paulok ze nolako gaitasuna zuen horretarako. Nola balio zuen, nola bilatzen zuen, nondik hizketan hasi. Beste lekutan ez dakigu, ez zaigulako dena agertzen, apostoluen eginetan, baina ohartzen gara Atenasera aiatu, eta jainko askoren aldareak arkitu zituen. Zeus, Apolo, eta Neptuno, eta Eolo, eta holakoen aldareak. Eta ez bakarrik greziakoak, seguru asko leku gehiagotako jainkoen aldareak zeuden. Eta bazegoan bat, jainko ezezagunari dedikatutakoa. Nolabait, mentalidade politeista batean, ontzat ematen zen, jainko gehiago izan zitezkera. Eta bakoitzak bere jainkoak, bere favoritoak edo eukitzen zituen. Eta bazegon bat, jainko ezezagunari. Eta Paulok hortik jo zuen, hortik eman zion hasiera bere hitzaldiari. Esanez, hor ikusi dut aldare bat, jainko ezezagunari. Eta hortaz mintzatzera natorkizue. Eta hor nuntxe hasi zen, esanez, baino jainko hori da zerurrak egin dituena. Jainko hori da guztien jauna eta gauza guztien gainetikan dagoena. Eta
hori da nik aurkeztu nahi dizuedana. Eta Jesusen piztuera aipatzea, azken finean pentsatu behar dugu, hoxe dela, gertakizunik printzipalena, ordu ja, garai hartako Atenastarrek, ez zioten segitu nahi entzuten. Batzuk parre egin zioten, buruak segura asko bere aurrean, eta beste batzuk, nola bakie, beste elegantziaz, beste errespetoz, beste edukazioz esan zioten, hortaz beste egunen baten entzungo dizugu. Piskal mentalidade orientalean hala izaten da edukazioa. Ezezkorik ez dute esaten, baina, hori bihar edo atorren astean hitz dugu hori da ezezko bat bezala. Eta modu hortan bai, eskerrik asko, baina beste egunen baten entzungo dizugu. Eta gutxi batzuk bakarra gelditu ziren ukituta bezala. Baina lortu zuen talde txiki bat, hastea kristau bezala edo bere irakaspen horiek entzuten edo ikasteko gogoakin sortzea. Eskatzen diogu guk ere, gure garaietan, askotan ez da erresa, jainkoa hitz egitea, edo Jesusen garri hona konpartitzen saiatzea, eskatzen diogu guri ere eman dezagula argitasuna, batez ere Espiritu Santuak, gure inguruan ere, guk gure esan genezake gaitasunen arabera ere, nola bake misolari izan gaitezen. Eta egin ditzagun, orain gure eskariak eskatuko dugu, gaurko egun honetan pakearen alde, benetako pakea nagusi izan dadin mundu osoan eskadezaiogun jaunari. Arren eskatzen dugu jauna. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko ditugu Andres Zestau, Miguel Largo, Loli Xukuntza, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Arren eskatzen dugu jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarri esker, zure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu sinisten egun egia ekintzetan aitor dezagula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna bat dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure pazkoa, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Ura da, opari bildotsa, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik, pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Say
osasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, tun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta biztu zerala jauna, zuen izetorriak jauneko hau diona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta bizuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna episteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau, Miguel Largo, Loli Suguntza, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta ziruetan zerana, santua izaten zure zena, eta horre zure reinua, egin zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako bia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrenak barkatzen dion ezkero, eta ez tentarera eraman, baina latera baztazu baitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurean ezuen erentzat, zure osteta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Zue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zuzentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikaren bildotxa, zuzentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikaren bildotxa, zuzentzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna ez nahi zinor zure etxan sartzeko, baina nesartuitat eta zindatuko nahi.
Egin dezagun otoituz. Zaude beti jauna zure herriarekin eta zerutar misterioak ezaguterazi dizkiezuenei emaiezu lehen izate zaharra utzirik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin berika zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakeak.